Hau da Euskarari 1000 baietz, bigarren urtea da egiten dugula ekitaldi hau. Izatez igorretik hartutako idea bat da, eta gurean moldatu dugu abusura. Zirkuito bat egin dugu, guztiz Kainosetik eta zeharkatu gero parketik buelta. Kilometro bat eta piku dauka bilbideak, eta orduan erronka da, gerturatzen garen guztien artean, denon artean egin behar dugu 1000 buelta baiet zirkuitoari. Denon artean 1000 buelta, orduan holako akreditazioak saldu duguz, eta dekogu ikasleak bai hemen eta bai hango kontrol puntuan zigilatzen eta zulatzen, eta bukatu orduko, hemen dago erregistro horri bat, jendeak etorri behar du bera akreditazioarekin, eta dana erregistratzen da, eta orduan denon artean baietz 1000 buelta eman zirkuitoari. 1000 buelta izango litzateke Euskal Herriari denon artean buelta ematea moduen. Egin daiteke oinez, korrika, patinetean, nahi duzun gisa. Patinetearekin ibili dira, bikain ibili dira, kirolari aparta dira. Oso polita, oso aberazgarria. Azkenean uztartzen duna ariketa fisikoa, euskara erabilpena, familiaren artean, oso giro polite, eguraldiarra ezin gehiago eskatu. Familia parte hartzeko. Azkenean dinamika bat egiteko familia artean, kuadrillarekin ere, lagunekin, eta egun goiza pasatzeko modu eder batean. Gaur arte, 300 pertsonek erosita zeukaten akreditazioa. Eta gaur ere, hainbat jende etorri da bertan saltzen ari garelako. Gainera, aurten aprobetxatuz Euskaraldiarekin bat etortzen dela, badakizue Euskaraldia orain 15-etik aurrelako egitasmo badala, ariketa sozial badala, orduan, beraien helburua zen, 2 asteburu hauetan ere Euskara kaleak hasitzala, eta orduan, hau da gure aletsua jarri dugu Euskaraldian, eta hau ikastolatik hau ari gara egiten. Guztion artean, bueltak eman ondoren nekatuko gara, Euskal Herri osoan sustatzeko euskara, larai, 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 larai.